Madrileko gobernuak agindutako neurrien gainean, Bizkaiko Foru Aldundiak daukagun jarrera hauxe da. Bizkaiko lurraldean ez ditugu asumitzen Madrileko gobernuak beren beregi hartu dituen murrizketa neurriak. Ez ditugu asumitzen. Neurri injustoak direlako. Gizarteari begira, injustoak diralako. Politikari begira, injustoak diralako. Eta ekonomiari begira be, injustoak diralako. Bizkaiko lurraldean ez daukagu erreskate beharrik. Guk eginak ditugu gure etxeko lanak. Estaduagaz ditugun bitariko hartu emonak aldarrikatzen ditugu. Eta López lehendakariari eskatzen dautsogu Madrileko gobernuari exigitu dagiola lehen bailen kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoan bilera deitzea. Eta eskatzen dautsogu neurri guzti hauen gaineko errekurtsoa jarri dagiala Konstituzio epaimahaiaren aurrean.